Atxaldeon izan! Umeak ginen fantasiazko mundu batetan. Umeak ginen mila kolorez inguratuak. Orduan bizi ginen mundu ontatik. Ipuin batetan bezala gaiztuek beti galtzen dutenean. Gauraina zigera horiek berak agintzen dute munduan. Orduan bizi ginen mundu ontatik. Jon Labayen.
gizarte honen buruarekin. Ez dugu nahi, taz gaude ados, gizarte honen buruarekin. Nahi nuke izatea berrizume txiki bat soilik. Itz batek ez du balio, begetara so egin gabe, mila zin da mila gezur, ta zu salbatzen erik ez. Malko fineta azkar batek egin zaitzake babes, egin zaitzake babes. Eskerrik asko. Taldea aurkeztuko dut, horretik. Hemen teklatuetan, Tolosatikan, txalo bero bat. Jon Labayen. Nere atzean, baterian, ematen dio, Tolosatikan baita ere, Fermin Etxeberria, txalo bero bat. Hemen ere ondoan asko gizotuko zuen. Ordiztiatikan, Urko Ruiz de Polaka bakoan. Bueno, nire zauzen diazue, nire Jon Barreros, gitarran eta boxean, Starbus gea, mila esker eta bromul arte.